iaia ia, goizeko 9ak 20 gutxi direla, ba aipatu beharra dugu, ezinbestean berriro bukatu dela Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege berriari zuzenketak aurkezteko epea, legebiltzarkidek azken segundoraino probestu dute epe hau eta honek ba eragin du ezusteko esan genezake. EAJ eta PSek zioen azalpenetan aurkezturiko zuzenketa batek bueltan ekarri omen ditu A, B eta D ereduak. Unean unean indarrean dauden hizkuntza ereduen sisteman oinarrituta dio testuak. Lege honen tirabiretan sakonduko dugu Ikoitz Arrese EH Bilduko legebiltzarkidearekin. Egunon Ikoitz. Egunon bai. Beno, unean unean indarrean dauden hizkuntza ereduen sisteman oinarrituta dio kalapita eragin duen zuzenketak, iragarri zen legearen xede euskara ardatz izan zedila, baina bi kontzeptu hauek bateragarriak dira? Bueno, nik uste dut, bateragarriak diren edo ez zamainoleen apur bat atzera begiratu behar dugula, ez da? Ondo esan duzun bezala, asteon bukatu da zuzenketak, hezkuntza legeari zuzenketak aurkezteko epea, eta dagoeneko bi urte terdiko prozesu bate, ba, bestelako fase bat ireki du. Fase berri honek agerian utzi du, nolabait, alderdi bakoitzak, hezkuntza akordiotik eratorritako lege proiektuari zer nolako zuzenketak egiten dizkigun eta argi eta garbi, nolabait esatearren karta guztiak ahoz gora jarrita, ikusi dugu, aste hartan ikusi genuen alderdi bakoitzak hezkuntza akordioaren norabidea jarraitzeko asmoa planteatzen duen, proposatzen duen, edo ez. Eta aste artean konturatu ginen hezkuntza akordioarekin eta dagoeneko publiko egin izan diren lege zirriborro ezberdinekin, zer ikusia ez zuen zuzenketa bat aurkeztu zigutela EAJ eta PSE alderdiek. Zuzen ere, oso delikatua izan daitekeen gai baten inguruan eta konfusioa sortzen duen zuzenketa bat, ezta? Ereduak nolabait legean agertu behar direnaren aipamen hori. Guk zuzenketa hori harridura handiarekin hartu genuen besteak beste, azkenengo minutuan, azkenengo segunduan erroldatu zutelako bi alderdiek ez dakigulako zeri erantzuten dion, eta esaten dudan bezala, orain arte egin dugun bi urte terdiko ibilbide luze zakon eta argiaren ostean, ba, hezkuntza akordioarek 2002ko apirilaren 7an adostu genuen hezkuntza akordioarek markatzen zuen hizkuntz politikaren gaineko irizpideak errespetatzen ez dituen zuzenketa bat dela iruditzen zaigulako. Horre EAJ eta PSRI ereduen inguruko interpretazioa eskatu zien Peio Otxandianok asteazkenean, erantzunik jaso duzue? Ez dugu oraindik inungo erantzunik jaso, eta are gehiago, bai alderdi jeltzaleko kide ezberdinek, zein gobernuko kide ezberdinek, edota bestaldetik PSRIko kideek egin dituzten adierazpenak kontrajarriak izaten jarraitzen dute, eta guretzako hau larria izatetik haratago despropósito bat ere bada, izan ere zuzenketa berdina erroldatu duten bi alderdiak ari dira interpretazio ezberdinak egiten, eta hain zuzen ere nire kide Peio Otxandianok eskatu duen bezala, nik ere Euskal Herria Bildutik eskatzen duguna da argitu dezatela benetan zer den zuzenketa horri dagokionean duten asmoa, zein den zuzenketa horren irizmena nolabait, eta zein den zuzenketa hori agertzearen benetako helburua. Bertsio erabat kontrajarriak ematen ari direlako, eta gure ustez lege artikulatu batek, lege araudi batek egin behar duena da ahalik eta zehaztasun eta argitasun gehien eman planteatzen diren helburuei, eta kasu honetan zuzenketa hau zioen azalpenean txertatzearekin ikusten ari den bezala eztabaida publikoan konfusioa besterik ez du sortzen. Hor, aipatu dugu, gobernuan diren alderdiek zuzenketak azken unean erregistratu zituztela. Pixkate, uneari dagokionez edo eta kaso, zuen arteko aipamen horietan, ze azken finean hor akordio bat baldin badago, pentsa dezakegu, negoziaketak eta elkarreko elkarrizketak izango direla, horren ostean espero zenuten azken momenturaino probestu izana zuzenketa aurkezteko? Inundik inora, guk akordiaren prozesua abiarazi zenean esan genuen guretzako, ez, erregisa Euskal Herriaren zat
edo hiru lurralde hauetan behintzat estrategikoa zen eztabaida bat abiaraziko genuela. Eta hori dela eta EH Bilduren batzar batek onartu zuen buru belarri sartzea tinkotasun eta sakontasun ahalik eta handienarekin eztabaida eta prozesu guzti honetan. Eta horrela, heldu ginen, esan dudan bezala, iragan 2022ko apirilaren 7ko hezkuntza akordio historiko bat lortzera, Legebiltzarreko lau indar edo herri honetako lau indar nagusienen artean. Ordur arte eta ordundik aste honetako aste arte arte noski etengabeak izan dira, izan behar den bezala, bai alderdi politikoen artean izan ditugun konbertsazio ezberdinak, etengabeak berriz dinot, eta baita hezkuntza komunitateko kide ezberdinekin izan dugun interlokuzioa zuzena izan da. Iruditzen zaigulako tamainako prozesu baten aurrean ari garela, tamainako hezkuntza akordioa lortu genuela bere garaian, eta tamainako hezkuntza lege bat lortu behar dugula, edo lortu beharko genukela behintzat, aurrerantzean, honek gure herriari eta gure ikaslei suposatuko dien guztiagatik. Horregatik, nolabaiteko konfiantza bat eraiki da bi urte terdi guzti horietan, hezkuntza akordioaren parametroen baitan, asko hitz egin dugu, asko eztabaidatu dugu, foro asko egonda legebiltzarrean eta legebiltzarretik kanpo ere, hezkuntza eragileak etengabean gonbidatuak izan dira, eta nolabaiteko feedback natural bat egonda, eta guk eskatzen genuen bakarra, normala den bezala da, hezkuntza akordioarek utzi zigun letra eta espirituari jarraituz, legerik onena lortzeko alegina egitea. Eta astearte honetan ez dugu hori ikusi hain zuzen, zuzenketa konfusioa sortzen duen hizkuntzereduen inguruko zuzenketa honekin. Horregatik, iruditzen zaigu, ba bueno, gobernua sustengatzen duten EAJ eta PSek ondo azaldu beharko luketela iritzi publikoak ere jakin dezan, baita alderdiok ere, zuzenketa horren, ze horrekin ze asmo dukaten eta zuzenketa horren helburua benetakoa zein den. Piskator hori ere aplikatzen baldin bada, akaso bote prontoan bertan ziren kazetariei sorturiko zalantza da, eta Iñaki Iriondo lankidaren ahotan entzun ahal izan genuena bada, ea A eredua balekoa baldin bada, lege proposamenaren 68. artikuluak zehazten duen bebi azpimaiaren lorpena posible ote den, zuk posible ikusten duzu? Inondik inora, nik uste dut urteetako esperientziak esaten digula, hizkuntz ereduek, A, B ereduek inungo zalantza barik, baina kasu batzuetan ere, B ereduak ere, ez duela bermatzen, bere garaian Gernikako Estatutuaren 6.2 artikulak esaten zuen hori. Eta Gernikako Estatutuaren 6.2 artikulu horrek esaten zuen Euskal Herritarrek, Euskal Ikaslek, kasu honetan, bi hizkuntza ofizialetan, euskeraz zein gaztelanieraz, kompetentzia nahikoa lortu beharko luketela hizkuntza hoietan. Eta duela 40 urte sortu ziren tresnak dira hizkuntzereduak, eta ikusi dugu bere garaian sortutako hizkuntzeredu hauek, bueno, valorazio hobeagoak edo txarragoak egingo dira horren inguruan, baina bueno, bere fruituak eman zituela, baina ari gara duela 40 urteko tresna batzuen inguruan hitz egiten, duela 40 urte sortu ziren tresna batzuen inguruan hitz egiten ari gara, eta orain 2023ko Euskal Herri honetan eztabaida kokatu nahi da hizkuntz eredu hoien blindatzean eta betikotzean nolabait, eta gure ustez hau erabat anakronikoa da, izan ere duela 40 urteko euskal jendartean adibidez digitalizazioa existitu ere ez zen egiten, ez dakit nola esan, telebistak evoluzio bat izan du eta orain bestelako kanal batzuk baditugu, ingelesaren zarrera gure jendartean ikaragarri handitu da, nolabait kultura artekotasunak ekarri digu gure ikasgeletan dagoen errealitate soziolinguistikoa ez izatea duela 40 urte genuenaren berdina, eta gaur egun gure ikasgeletan hizkuntza bat bi hizkuntza izatetik haratago 6 eta 7 hizkuntza ere izan ditzakegu, alegia duela 40 urte sortu ziren tresna batzuekin nahi dugu datozen 30 urtetarako balioko duen lege bat garatu, ba gure ustez hau benetan hezkuntzako eztabaidera ekarriko bagenu eta gainontzeko interesak alboratuko bagenitu, edo zeinek esango luke hizkuntz ereduak bere horretan lege proiektu honetan mantentzea inkompatibla dela guztiz, bebi euskara eta gaztelerazko helburu hori lortzearekin.
Hor, helburu horren baitan EAJ eta PSek ordezkariek adierazi zuten BEBIaren lorpena hezkuntza zentro bakoitzaren hizkuntza proiektuari dagokiola, baina nahiko nuke honi dagokion beste zuzenketa batean sakondu. Hor, gobernuan diren alderdien 26. zuzenketak eleaniztasunaren marko komunari dagokion xedapen gehigarriak hainbat elementu nabarmentzen ditu, horien artean daude euskara ardatz duen hizkuntza proiektua bi hizkuntza ofizialetan egituratuko dela eta ikuspuntu elean hitza izango duela, helburu linguistikoak betetzeko, hemen berriz helburuetan ez da BEBI mailaren aipamenik egiten eta zuzenketaren justifikazioak argi dio, ba hiru hizkuntzei tratamendu integratua emango zaiela. Honek akaso ez du iradokitzen hiru hizkuntzak parekoak izan daitezkela proiektuetan? Hemen aipatzen duzun azkenengo zuzenketa horrekin, zuzenketa horrek hain zuzen ere nolabait islatu nahi du hezkuntza akordioan jada aurreikusi genuen eta adostu genuen gauza bat eta da hezkuntza akordioan adostu genuena hizkuntzaren irakaskuntzari dagokionan da euskara ardatz duen eredu edo marko eleaniztun bat garatuko genuela, ezta? Marko hori, eredu hori oraindik ez dago definitua hezkuntza akordioan. Horrela definitu ba genuen ere, horrek behar du hezkuntza eztabaida bat, hezkuntza gogoeta bat, prestakuntza bat behar du, materialgintza beharko du, bitartekoak beharko ditu eta hori gero ikastetxez ikastetxe nola garatuko den definizio bat beharko du. Eta hezkuntza akordioan hori aipatu ba genuen ere, beste gauza bat aipatu genuen eta dain zuzen ere garapen programatikoan, hezkuntza akordioaren garapen programatikoan adostu genuen datozen urteetan legea onartu eta gutxira garatuko zela, aditu talde batek garatuko zuela eredu eleaniztun hori, euskara hartaz duen eredu eleaniztun hori. Beraz, EAJak eta PSek egin duten 26. zuzenketa hori, nolabait bere helburua konpartitzen dugu, alegia legea onartu eta bi urteko epea mugarri jarrita definitu beharko da marko eleaniztun hori, euskara ardatz duen eredu marko eleaniztun hori zein den. Bien, horrarte adostasuna badugu. Horregatik, ez dugu ulertzen, zuzenketa bezala, lehengo zuzen zioen azalpenean blindatzea, inkorporatzea hizkuntza ereduak, ez dugu ulertzen, zertara datorren ezpada hezkuntzatik haratago dagoen bestelako interesik. Hezkuntza akordioak oso zehatz hitz egiten zuelako zein den helburua, guk oso argi dugulako zein den hezkuntza akordioak markatzen zuen helburu hori eta zuzenketa horrek EAJak eta PNVek sartu duten bukaerako marko eleaniztunaren definizioaren inguruko zuzenketa horrek ba bestelako norabide bat ematen duelako. Horregatik etengabean eskatzen ari garena da benetan bi alderdiek berzio berdina kaleratu dezatela, egin dezatela publiko eta berriz diot zioen azalpeneko zuzenketa horren irizmen eta helburuak zeintzuk diren aletargien azaldu dezaten. Izan ere, aste honetan gauza celebreak ikusi ditugu, ikusi dugu adibidez Eneko Anduezak nolabait hizkuntz ereduen apologia egin duela, nolabait hizkuntza ereduak inkorporatzearen eta blindatzearen apologia egin duela, inungo argudio, hezkuntza argudiorik eman gabe, inungo argudio pedagogiko edo linguistikorik eman gabe, eta gerora ikusi dugu Bildarratz sailburua esaten hizkuntza ereduak transformatu beharko direla, garatu beharko direla, eta bide bat egin beharko dutela transformazio eta garatze horretan. Eta gu, momentu honetan, Bildarratz sailburuak egindako adierazpenetik gertuago gaude, Eneko Anduezak egin dituen adierazpen horietatik. Baina horregatik dinot, zuzenketa horren irizmen eta helburua zein den, eurek azaldu beharko digute, eta hori da, guk exigitzen dugun minimo demokratikoak benetan eztabaida parlamentario duin eta txukun bat eman alizateko. Hor baitare hizkuntza helburuei dagokionez EH Bilduren zuzenketetako batean aldarrikatzen da helburuen evaluazio eta jarraipena. Kezka duzue airean gelditzea BEBI eta BEBAT helburuen evaluazioa?
bueno, kezka izan dezakegu, ikusiko dugu, ezta? Baina iruditzen zaigu zuzenketa ezberdinen bitartez, hori ere konpondu litekela, edo nolabait ziurtatu litekela. Hemen hezkuntza akordean eta ostean etorri diren eztabaidetan, gure helburua nolabait, eta guk ulertzen dugu, aste artera arte bentzat ulertzen genuen, akordioa sinatu genuen lau alderdion helburua zela nolabait, helburu bat markatu eta helburu hori lortzeko tresna eta mekanismo berriak sortzea. Helburua argi dago, euskerazko eta gaztelerazko gaitasunean B2 maila lortza izango litzateke ikasleek DBH lau bukatzen dutenean, derrigorrezko eskolaldi hori bukatzen dutenerako, eta horrek eskatzen du ikastetxez ikastetxe hizkuntza proiektuak garatzea helburu horiek lortzeko. Hizkuntza proiektu horiek gainera izango dira ezberdinak ikastetxe batetik bestera, ikastetxe bakoitzan dugun, esan dudan bezala, ikasleen egoera sozioekonomiko, soziokultural eta soziolinguistikoa era bat ezberdina delako, anistasun hori existitzen delako, eta gainera ikastetxeko lau paretetatik haratago ere, auzo eta herrietan dagoen egoera soziolinguistikoa era bat ezberdina delako. Orduan horrek eskatuko du lan oso sakon bat, batetik hizkuntz eredu hoiek egiterako orduan, eta bestetik helburuak, markatutako helburuak lortu diren ebaluatzerako orduan, eta honek ikaragarrizko lana behar du. Horregatik lege baten idatzita dagoenetik haratago prozesu sozial bat ere beharko dugu guzti hau ere garatzeko, eta inplikatu beharko dira familiak, inplikatu beharko dira irakasle eta profesionalak, inplikatu beharko dira ikasleak eurak, eta inplikatu beharko da noski eskola komunitatetik kanpoko eragiletza guzti hori, aisialdia, eskola kirola, udala, elkarte ezberdinak. Nolabait ekosistema berri bat sortu beharko da helburu bebi helburu hori lortzeko, eta benetan hitz egitenaren garen guzti hau garatzeko, eta horregatik guk zuzenketa horiek, ba nolabait ebaluazio hori bermatzeko, ebalik eta ondoen egiteko, zuzenketa horiek ere erroldatu genituen aste artean, adibidez, indize soziolinguistiko berri bat sortzearen zuzenketa sartu genuen zela nolabait. Eta zertan oinarritzen da hori? Ba, oso erreza da, adibidez, jada sortua badago, zaurgarritasun indizea alegia. Mundu guztiak irudikatzen dugu ondo, zaurgarritasunari aurre egiteko eta segregazioa ekiditeko, ba, beharrezkoa zela nolabait instrumento bat, mekanismo bat, tresna bat. Eta tresna hori dagoeneko sortua badago, eta da konplexutasun indizea, hezkuntza konplexutasun indizea, eta bertan ikastetxe batek duen zaurgarritasun maila neurtzen da sozioekonomikoki, soziokulturalki, segregazioa ezberdinei aurre egiteko. Ondo, guk hori hezkuntza akordioaren norabidean doa, eta guk hori oso positibo baloratzen dugu. Baina, era berean, errealitate sozioekonomiko eta soziokultural ezberdinak baldin baditugu gure ikastetxetan, jakin badakigu, gaur-gaurkoz gure jendartean, errealitate soziolinguistiko oso ezberdinak ditugula ere. Beraz, iruditzen zaigu, indize, konplexutasun indize berri bat sortu beharko genukela, segregazioari aurre egiteko duguna bezalakoa, baina hizkuntzen aferari heltzeko. Alegia, ikastetxe batek jakin dezan modu zehatz, modu ahalik eta zehatzenean, modu zehatzean jakin dezan bere realitate soziolinguistikoa zein den, bere konplexutasun soziolinguistikoa zein den, eta horren arabera baliabideak izan ditzan benetan hizkuntz proiektu bat egin eta lortu nahi dugun bebi helburu hori lortu dadin. Beraz, guk egin duguna da besterik gabe hezkuntza akordioan zegoen helburu hori lortzeko tresna berri bat proposatu. Azkenik bukatzeko nahiko nuke galdetu ea egungo egoera honekin hezkuntza legeak izan duen biraketa eta arrabotxonekin EH Bilduk botoaren balantzan non ikusten du bere burua, baiezkoan, ezezkoan ala abstentzioan? Bueno, zorionez eztabaidatzeko aste asko ditugu oraindik aurretik, eta Euskal Herria Bilduk eztabaida honen bukaeran erabakiko du bere bozka norabidea zein den. Gainera, konpromiso hori hartu genuelako gure militantziarekin, gure bilkideekin konpromiso hori hartu genuelako batzar nazional batek, propio dituko dugun batzar nazional batek erabakiko du prozesu honen bukaeran Euskal Herria Bilduren bozka norabidea zein izango den. Nik uste dut goiz dela oraindik gure bozka norabidea definitzeko, izan ere aurkeztu ditugun 146
zuzenketa ditugu oraindik eztabaidatzeko, gobernua sostengatzen duten aldeek aurkeztu dituzten zuzenketak ere hor daude eztabaidatzeko, eta gainontzeko alderdiek ere aurkeztu dituztenak. Beraz, tramite parlamentariari dagokionan oraindik demora asko dugu, eztabaida asko dugu, ponentzia propio bat sortuko da guzti honen inguruan hitz egiteko, eta guk esaten dugun bakarra da nolabait, hezkuntza akordioaren letra eta espiritua errespetatzen den lege proiektu bat egongo baldin bada legebiltzarreko osoko bilkuran bozkatzeko, guk lege horren alde bozkatuko genuela. Hezkuntza akordioaren letra eta espiritua errespetatzen ez duen lege bat izango badugu osoko bilkuran, noski ezin izango diogu gure babesa eman, baina esan dudan bezala, azken bozka hori, azalpen guztiak mai gainean ditugula, Euskal Herria Bilduren kidegoak erabakiko du.